Hanek hurbiltzeko eskatzen zion bezaulkitik, eta belosak obeditu egin zion. Esertzerakoan ordia, azken ideia biribildu nahian, apaizek eta magia gizonek sartu zigutek hiltzeko ikara errepikatu zuen. Gero, isiltasun astun batek bildu zuen kanpoan. Ostertz okrea errespetatuz nagusitzen ari zen iluntasunaren isla. Iñaki Abaitua ez beste guztiak ohiko lekuetan eserita zeuden. Arantxa larruzko pub batean, zangoa yoga egiten ari baliz bezala gurutzatuta, Jon Igartuaren aurrean, oinetan ia. Alberto, liburutegiaren zokoan gordeta, ezin irakur zezakeen liburu baten horriak pasatzen ari zen. Abelek eta Hanek besaulki bera konpartitzen zuten, biak zurrun, Iñaki Abaituaren aldera itzulita. Honen desegokitasun posible bati jardesteko zain baino gehiago erne ziruditen. Julia, leiotik gertuago, alfombra zurian eserita, ertzaren ari litxekin jolasten zen, atz txikiaren eta nagiaren artean ahastuta bezala zuen zigarrotik hauts punta luzea zintzilik. Piztuko aldut argia, galdetu zuen Jonek. Iñaki Abaitua une hartantxe konturatu zen, harriduraz, inkontzienteki faroaren argi tarteak kontatzen ziarduenean, argia 3 segundu, argia 2 segundu eta ondoren argia berriz, erabat ilundurik zegoela. Erlojuari azkenekoz begiratua zionean 7 ziren, egun argi zen artean, eta arrezkero, minutu batzu baino, ez zirela igaro iruditzen zitzaion. Zer, piztuko aldut, esan zuen Jon Igartuak, eta erantzuni jaso ez bazuen ere, besoa altxatu eta argiari eman zion. Gora bihotzak erantzi zuen gero, giroa alaitu nahian.